Bueno, txikas, egunon. Aurkezpentsu bat egingo dugu, hasi orduko, ze ikaslanetik eta planteatu da 5 podcast eitea lan baten inguruan, lana da lanbide heziketa eta berdintasuna. Orduen, hau izango da lehenengo kapituloa. Zein da helburua? Genero arrakalari buruz, genero arrakala txikiagotzeko egiten diren jarduerak, jardunbide, errealitate horren inguruan ezagutzera ematea. Horretarako, hemen bildu gara, 3 pertsona, nire papel hasiera baten esan aurkezle izetie, orduen, izango naz aurkezle eta aldi berean parte hartzaile. Orduen, hemen eskuman, dekogu Josune Irazabal Ormaetxea. Josune da izen zan, saso baten ikaslan Gipuzkoako presidentea, eta momentu honetan zara Miguel Altunako eraldaketa digitalaren arduradune, ez? Holatxe da, bai, aldaketak. Bizitzan etapak egoten die, etapa desberdinak izan ditut, zuzendari, ikaslan presidentea, eta orain digitalizazioekin nabil buru belarri. Ondo? Ondo, bai. Aldaketak onak dira, nire ustez aldaketa beharrezkoa dira bizitzan. Beste aldetik, hemen dekugu nire eskerraldean, Bea Medrano Asenjo, Bea da Barakaldo lanbide heziketako ikastetxe integratuko berdintasun arduradune, eta berdintasun zikloko irakaslea, gai honen inguruan, trebetasun gehien edo ezagupen gehien dekon pertsona agian. Ez dakit, zuek ibilbide handia daukazu, agian ez, seguro, nik baino handiagoa. Baina, zeo zer, horretan aritzen naiz ordu batzuk astean, berdintasunean, gauzak egiten, eta kontatu aldut nire esperientziatik ikusi eta ikasi dudana. Eta gauza asko gozuz kontetako? Bai, gauza desberdinak, bai. Bai, astute, nire buru. Zure buru, aurkeztu behar duzula. Ni naz Begoña Andres Elorriaga, eta naz Barrutialde BHIko BHI da, ez da lanbide heziketako zentro integratu bat, zuzendaria, eta momentu honetan tokatu jat izetie ikaslan Bizkaiko presidentea. Izetez, esan behar dut, nire lana historia irakaslea da. Osea, jatorriz ez teko zer ikusi bez lanbide heziketarekin. 3 bloketan banatu dugu, hauze elkarrizketa edo solasaldia edo mai ingurue, gure dugun modure definitzeko, eta lehenengo irakurriko dugu datu batzuk, ondo bat deritxozue. Orduan, hasteko, ipiniko dugu datu batzuk mai gainien. Lanbide heziketan, 23-24 ikasturtean, matrikulatuta dauzen ikasleen kopurua, hasteko, 59.200 ikasle dauz. Iazko ikasturtean baino uneko 5,3 gehiago. Eroaten badugu hau konparazioa, 2015-16 ikasturtean, orduen baino uneko 30,1 gehiago dauz matrikulatute. 59.000 ikasloietatik, uneko 65 mutile gizona dire, eta uneko 35 emakumeak. Arloka, emakume gehienak arlo zientifikoan dauz. Nagusiki osasunaren sektoren eta sektore soziosanitarioan. Sektore horietan emakumeek ikasleen uneko 77,8 hartzen dute. Beste arlo baten, arlo teknologikoan emakumeek uneko 29,7 inguru hartzen dute, eta ziklo industrialetan aldiz uneko 12. Azpimarratu behar da, azken sektore horretan, industrialen sektorean, emakumeen presentzia uneko 14,6 azitala azken 5 urtetan. Azkenik, ezin da aipatu gabe itxi, lehenengo sektorean, nekazaritza, itsaso, arrantza, basogintza, aurtengo ikasturtean emakumeen presentzia uneko 16,3 iritsi zala. Beste arlo batetik, Eusko Jaurlaritzaren lanbide heziketako sailburu orde den Jorge Arebaloren hitzetan, barne produktu gordinaren uneko 40 dator industri sektoretik. Horra itxi da garrantzitsua emakumek erakartze edo sektore honetara. Hau planteatute, lehenengo galdera edo lehenengo hausnarketa izango da, atentzioa deitzen dozkue ziklotan, STEAM edo ziklotan emakume gitxiago egotea, ala pentsatzen dugu dela gizartean dagoen estereotipon islada edo zer uste duzu horren inguruen? Garbi dago, islada badala, ez da gauza bakarrik lanbide heziketan gertatzen dena, baina nik uste dut gertatzen dela
gure kasuan beti izaten da, kristalesko teilatu hori apurtu behar dela, bat aldiz entzun dugu, eta nik uste dut kasu honetan gertatzen dena da lanbide heziketan badagoela lehendik kristalesko teilatu bat. Orduan ja, horretaz gain emakumeen kristala teilatua dago, orduan kostatzen da gehiago. Ez dago hain gizarteratuta, bereziki nabil esaten estereotipoak apurtzen ziklo industrialetan, ez esaten emakumea ez dagoela lanbide heziketan, baina zuk ematen dituzun datoetak oso garbia da, ez? Emakumea badaude lanbide heziketan, baina nun daude, ez? Oso sektorizatuta dago. Orduan ikusten dut kasu honetan lanbide heziketan zelan ja badauka bere estereotipoak eta bere kristala gehiago kostatzen ari da emakumea zikloindustrialetan ekartzera, porque kristal hori, teilatu hori, gorago dago. Orduan, naizta datuak hobera jun, naizta ikusi gauzak egiten diela, sartzen gazenean ikastetxenetan, eta ematen dugunean buelta bat, tailerretik, zikloindustrialetan, emakumeak ikustea ez da hain arrunta. Eta gainean nik esango nuke zerbait gehiago. Emakume horien ezaugarriak ere pixka desberdina dira. Eta hori da beste datu baneatako hausnarketarako. Zu normalean, juten baldin basa osasun arlora agertzen dien emakumeak zikloa, dira 18 urtekoa, gaztetxoa, beste. Eta juten baldin basa zikloindustrialetaran ja adina desberdina da. Eta hor dauko ja datu bat, nire ustez, hausnarketa bat egiteko. Ze gertatzen da, emakume horrek, momento batean ja 30 urtekin, 27 urtekin, erabakitzen dutenean, bere bizitzan aldaketa bat egitea, eta lehengo aukera esan ziklo industrial bat itea, ziklo industrialera bueltatzea. Agian, berdintasun inguruti, igual zu erantzuna daukazu. Beitu, guk ideia antzekoa dira, ez? Baina, guk ikastetzen ikusitakoa, ikusten dugu, datuak emakumeen presentzia lanbide heziketan orekatzen ari direla, eta gure ikastetxean esan aldugu emakumeen eta gizonezkoen presentzia antzekoa dela, 50%, gutxi gora bera, baina gero zikloei dagokionez eta zergatik gertatu da, hausnartzen baduzu edo aztertzen baduzu zergatik, da zerbitzutako ziklo gehiago zabaldu direlako. Orduan emakume gehiago etorri dira lanbide heziketara, baina ziklo horietara. Ez da lortu emakume gehiago ziklo industrialetan sartzea, eta gauza bera gertatzen dara, gizonik ere ez dago zerbitzutako zikloetan oso gizon gitzi dago. Orduan, zuk aipatu duzuna ere adinarena da guk ikusten dugu errealitate bat, ziklo industrialetan dauden emakumeak ez dira gaztetxoak, ez dira erizaintza laguntzailean edo dietetikan dauden gaztea neskak, dira ja emakume batzuk bueltan daudela, gazte batzuk ere badaude, baina perfila da desberdina. Nik hor ikusten dudan zuk esaten duzuna tetzoa eta hor zapai hori sartzeko edo apurtu behar dena, baina ikusten duena da oraindik jendartean dauden estereotipoak. Eta gero beste gauza bat importantea nire ustez da adina, 6, 7, 18 urterekin egiten duzu apur bat zure ingurukoek egiten dutena. Eta zure ingurukoak neskak baten badira estetika egitera, edo aurrezkuntza egitera, edo erizaintza laguntzaile egitera, oso ahaldunduta egon behar zara apurtzeko joera hori esatea. Ez, nik noa soldadura egitera. Ez, badaukazu ingurunean, familiaren babes hori, edo oso argi, txikitatik zuri benetan gustatzen zaizuna dela mekanizado, edo dela lehen golburu orduan zehaztu dugu ja, ez? Osea, joan behar da neska gaztien gana. Osea, pentsatzen dugu, hori neu, ona etorteko eta ibilinaz bebai jenteri galdetzen, aber zer ikuselan ikusten dugun, ze nire argazkia bebai, nire ikastetxeko argazkia da zeuek esaten duzuena. Deku guztikul industrialak, eta dauz, ez dut esango guztiz, baina maskulinizatute dauz. Eta deku guz neska apurrek edo, bai egize da, dire normalien adin batekoak, eta gero eroaten dugu leko batetik bestera, bakarrik seinale modure ez, behitxu neskak ere badauz, baina dire gitxi batzuk. Orduan, igual helburu bat izango da, zeuek esan duzuen modure, neska gaztien gana joati ez, bajatu egin behar da, gure esan honegaz. Igual. Bai, gero ere, ez dakit nik zela. DBH-era edo... Bai, hori bai, orientazioan nik argi daukat, asko lan egin behar dela DBH-ko institutuetan eta batxilergoan, eta orientatzaileekin, zabaltzea zenbat aukera dauden lanbide heziketan, eta zabaltzea ere
pues, neska joan daitezkela ziklo industrialetara. Motilak ere joan daitezke beste zikloetara. Igual egin behar da bai bizibilizatu bi arlotan egon daitezken aukera guztiak, ez? Baina nik ikusten dut nire burua 16 urterekin, 18 urterekin, eta agian gustatzen zait, gustatzen zait mekatronika, edo gustatzen zait robotika, ez? Eta agian ez dut nire burua ikusten unibertsitatean. Baina nolabait irudikatu behar dut espazio atsegin bat, abegikorra. Eta espazio horretan ere nire berdinak ikusi nahi ditut. Eta irudikatzen badut espazio bat non ez dudan topatuko berdin, agian ez naiz osartzen urratz hori eta. Da hipotesia, Osea, segurtasuna ematen dizula zure berdina topatzea, edo zure lagunekin joatea. Ez dakit zeuek, lehenko gunean zuzendari bategaz eta komentetan, esan duzu 16 urteko neskak. Egon ginen komentetan igual 16 urte barik, 16 urteia berandu dela, estereotipoak jain jedauz. Eta igual bajatu beharko zala, bajatu esaten dutenien da, adin gaztetxoagoak, igual DBH lehenengo mailara, edo zeia llegatzen direnien 15-16 urtetara, perfilek, berandu, ez? Berandu da, estereotipoak inda gare. Nik uste gero da hola beste, atzetik, ez, urte asko die, estereotipoak aldatzea oso arraroa da, kostatzen da, denbora asko behar da. Osea, txiko oso markatuta ditugu, eta normalean zu etortzen direnean ume txikixak eta gure tailerrak ero ikustera, beti izaten dute, nere aitak egiten du lan, ez dakit entzun dezu, eta hori da beste runruno bat, ez? Beti da nere aita. Orduan, ditugun eredua gaur egun, porque gizartea, badauka historia bat, ditugun eredua gaur egun dira gizonezkoen ereduak. Eta umeak naizta gazteak izan, lanbidetzeketan ez dagen mentore emakumeak, osea, ziklo teknikotan dinote. Eta ume txikixak etortzen direnean 8 urtekoa, guk eskolan egiten du eskairun bat, etortzen dio oso txikiak eta oso ondo pasatzen dute, beti izaten dute, nere aitak egiten du, nere aitak eta ama hitza ez da irtetzen. Orduan, ja, gure ereduak, jadare oso estereotipauta. Orduan, hori aldatzea, bekarri behar dugu, ez dakit, netako dauzkon emakumeak mobiltzen ditugu, ados no zurekin erakusten ditugu, bihartzen ditugu ona, baina ez dira iristen. Ez dira mentorak, ez dira, ez dakit, ez dugute arrotasunakin esaten. Eta etako hor dago akatza, da pixkata gu ere baditugu, baina arrotasun punto hori, ikusi, ni lanbidezeketan nago, arro nago, eta nire alabari esango dio nik ere aldu dala. Eta etako falta da hori, ez? Nire alabari, nire lagunari, nire aizpari, eta hori ere ikusi dugu. Aizpa bat etortzen danean, neska bat, bere aizpa etortzen da, atzetik, ekartzen da behar. Etako identifikatu behar ditugu preskriptore horrek. Eta preskriptore horrek beraiek nahi dutena esan behar dute. Eta arro eotea. Eta ne ustez hori da. Ereduek, ez? Ereduek, baina ereduek gertukuek. Eta netako hori da. Ez eredu ez ezagunek. Hori da, ez eredu lanbidetzek argazki oso politak ipini, ez? Netako hori, bere daren emakume, igual, indarra egin behar dugu dena batuz, ez? Eta esan, venga, guazen deno mezu bera esatea, eta guazen, nire bizilagunari, nire lehengusina txikiari, eta esatea, ez? Netako isildu itxen die bezala, ez? Inde lanbidezek eta nago lanean, oso gustora nago, baina ez dakit, ez da bezaten teknalian egiten du lana eta zaitik ez? Beste aukera bada, ongi izate sozial bat ematen du, gustora bizi die, eta gainera lanean gustora daude. Orduan, netako gertatzen dena da, gazte horre 8 urtekoak, 10 urtekoak, ez dituzte eredurik jarraitzeko, eta oso zaila da eredu gabe. Hombre, eta gero lanbideziketan, oraindik ditugu antzineko iruditegi hori, ez? Lantegiak, lantegian, lanbidezik eta arlo industrialarekin lotuta, eta oso maskulino, ez? Gizonak hor, lantegi eta indarra behar dela, ez? Gaur egun, indarra leku askotan behar da benetan lan batean. Gehiago da, lortzen dituzun trebetasunak, ez? Baina, espazio horiek lotzen dira horrekin, ez? Eta apurtzea iruditegi hori aintzineko zaila da. Egiz eta bebai egi urtetan eta bat etorriko sarien igaz, argazki lanbideziketako asko aldatu dala. Bai, egia da, bai. Eta ikusten da, irakasleak, zuzendariak, batzarretara zoazenien, argazkia beste bada, ez? Bai, nik ikusten dudan ara, eta zuk honekin bat etorriko zara, ingenieria zarenez, nik ikusten dut aldaketa zenbat irakasle emakume dauden ziklo industrialetan, ez? Ingenierio
agian enpresa pribatuetan aritu direnak, eta hezkuntzara pasatzen dira, eta emakume asko daude irakasle, bai, arlo teknikoetan, industrialetan, bai, eta horren aldean, aldaketa ematen da, ez? Bai, ikusi ni hor daukat, ez dakit adibide bat, ez? Ni bukatu nuenean karrera, bakarrik emakume oso gutxi, nita beste bat genden, eta, gizonezko gehiena lanean hasi ziren. Eta, ni ez neban topatzen lana, juten nintzen, emakumea, horrela gako dut. Eta, hezkuntzan sartzeko aukera izan nuen. Eta lehenengo afaritan mundu guztia zaten ziren, hezkuntzan zaude? Orduan, nik uste dut hor ja aldaketa bat egon dela baitere. Baina ja momentu aretan, hezkuntzan... Percepzioan, bai, percepzioan. Oin ja, irakasle izatea, lanbizetan klase ematea, emakume, ez dago gain lotuta. Orduan, eta hor ikusi aldaketa bat, eta oin, zuk esan dozunarekin, zaten du, gure kasuan, izatu nintzenean, uste dut, nire mintegian, neska bakarra izan naizela urte askotan. Eta oin esango nuke, 140 neska garela. Orduan, mekanika alorrean. Orduan, nik uste dut, hor aldaketa bat oso potentea dela, eta, poliki-poliki... Zu esari komentatu dugu zen ereduak? Bai, neska gaztien aurrean? Bai, nik uste dut izaten dut, ez, nila pixkat adina aurrera noia eta igual ez dakit eredua naizen, baina bai, nik uste dut nire etxean, nire alabak esan du, ez, nire ama, ez, eta nik uste dut nire lagunak, bere lagunak, ez, nik uste dut gazteen artean patu behar dela gertu duten norbait. Ni baita, baina, ni igual ez naizan atraktiba, ja, baina gertu da eren pertsonak, zatean, berak egin baldin badu, nik ere aldut, ez, nik uste dut mezu hori falta dela. Eta izatea, bai, lanbide heziketa, batzutan lotzen dugu lanbide heziketa, eta lanbide heziketa egin alduzu, eta hor geratu, baina bai izan daiteke arlo industrialetatik igo eta gero unibertsitatera. Joan, beti nik uste dut argi utzi behar dugu lanbide heziketa izan daiteke helmuga, baina izan daiteke bidea beste nonbaitera heltzeko. Badaude neskak egiten dutela erizaintza laguntzailea, gero egiten dute dietetika eta amaitzen dute erizaintza egiten, unibertsitatean. Badaude beste batzuk ezetz, baina bueno. Niretzako bada tendentzi bat lanbide heziketan dagoena malgutasun hori ona da berez. Aukera nitzak eukitzie, batetik bestera joateko edo nitzat ona da. Netako zubi bada. Zubi bat, bai. Netako lanbide heziketa saldu behar da zubi bezala. Elmugal daizen, zubia be bai. Danetarako, bai, bide bat. Beste punto bat, hemen dekogunen niretzako da atentzioa ditzen dozt asko. Badakigu, ziklo industrialetan, enplegagarritasuna, segurtasun laborala eta soldatak hobeagoak direla. Halan da be, ikusten dugu lehen komentatu dugune, arlo soziosanitarioan eta feminizatute dauzela. Arrakala hau, zergaitzik joaten gara, onino, naiz eta jakin, ez? Enplegagarritasuna eta saltuago dagoela, soldatak hobeagoak direla, ze arazo ikusten dugu, zergaiti da hori? Nik uste dut lehen beha giltza eman du ero esan duena da, ez? Azkenean gaur egun daukon lantegien irudia oso satarra da. Ez dago, jenteak eta gazteak ez dabe ezautzen gaur egungo lantegia. Dana dauke, zikina, sara eta lan baldintza txarrak eta masei urte dauzkasunean ez hau zain beste pentsatzen soldatarekin. Nahi desuna da zurekin gustora bizitzea, zure lagunarekin. Eta netako bi klabea dira, lehenengo lantegiak ez dira ezagutzen eta mantentzen die oindala 40 urteko lantegi motak, eta beste batetik, lagunen menpe gaude, eta orduan oso ausarta izen behartzea, porque egia da, juten danean lanbide heziketara bere ingurua maskulin ezauta egon behar dela. Orduan, hor, zu ziur sentitu behartzea, eta ez dain erreza erabaki hori. Eta gero, estereotipoak oso markauta daude, kostatzen zaigu pila bat aldatzea, edozein, gaur egun be, edozein abesti aspaldiko hasten zairako, abesten dugu, eta dauzka estereotipos beteta dago. Orduan, gainera, seguramente, presioso salia jako, mekanizatua egin behar dezu, ez? Galdera hori jasandako dute, taldearen presioa, bakarri jutea, eta gizonezko mundu batera integratu behartzea, eta ez da adin erreza. Kontan esan behar dugu, 16 eta 18 urtekoak ez da adin erreza, taldea garrantzi asko dauka, onartua izatea garrantzi asko dauka, eta denok entzun dugu, la matxita ez da, holako komentarioak, eta zuk esan duzune, datozenak oso gustora dauz? Oso gustora, porque oso ziur datoz. Ez que txineetako die eredugarriak, eta hor gelditzen dira. Bai, horregatik zuk aipatu duzun gauza bat oso importante iruditzen zait tutoren papera, ez? Tutore eta irakasle guztien papera. Hor ikusten ditugunean
neska horiek ziklo horietan, apur bat, ez da gainean egotea, ez egotea goiatzen, baina apur bat, adi egotea, adi ze gertatzen den, ze komentario dauden, noizean behin ondo zaude, gustora zaude, ez? Porque gertatzen dira gauzak, gertatzen zaien eskei gauzak bertan klasean, ez? Utzi, mugituko dizut nik, ez daukazula indarrik, edo, neska izan behar zinen, edo, lako, txisteak dira, baina txistea, hor zaude matzakatzen. Edo, batzutan niri grazia egiten dit, esaten dutenean, neska izateko oso ondo egiten du, ez? Esaten, bueno, eski zergatik ez du egingo, ja daukagu, ez? Nondik abiatzen gara, pentsatzen dugu neska batek okerra egingo duela. Eta orduan neska izateko, edo klaseko nena, gero ikusten duena da, klaseko, askok esaten dira, eske klaseko nenak dira. Claro, eske daude, beraiek denbora guztian demostratzen oso onak izan daitezkela arlo horretan, ez? Zurea ez den espazio batean, onartu izateko, justifikat, bilatu behar duzu, notarik edo emaitzarik altuenak. Ez beti, baina batzutan irakasleek esaten diete, ez? Zure honena eman. Zure honena, eta hor demostratu eskubide daukazula hor egoteko. Ona zarelako horretan. Eta gero esaten duzuna... Soldatena. Soldatena. Claro, nik ere esaten dut, zergatik dago horren txarto ordainduta zaintzarekin, edo zerbitzuak, zergatik industrian lan, ez? Eta argi dago bata dela emakumeek egiten duten lana eta bestea delako gizonezkoek egiten duten lana. Alderantziz, zemoten dut buelte galderari. Eta nik esaten dut, alderantziz izango balitz, emakumeak hasten direnean industrian sartzen olan hasiko dira soldata jaisten, edo ez, ez? Batzutan da, nik uste dute orekatu, lan guztiak baloratu beharko lirateke berdin. Ez industrian, porque oso importantea da industrian ekoiztea produktuak, baina oso funtsezkoa da zaintza. Zaintza barik ez dago bizitzarik. Orduan, zergatik zaintzen dagoen emakume batek edo apaindegi batean edo erizaintza laguntzaile batek kobratu behar du 1.000 euro eta enpresa batean egoteagatik industrian 2.000 euro. Alde handia daudela. Hori bultzatzeko bai ezagutuko duzu, zu bai, Josun, eta igual kontako duzu, zeu zer. Egon dire ekimen diferenteak edo bultzatzeko neskak ekartzea. Lanbide heziketara zuzenien STEAM inguruen edo industrialera aipatzekotan pare bat, neskap edo lanbide heziketa STEAM proiektuan inguruen, zeo zer horren inguruen? Bueno, lehen, nik uste dut, neskap izen zen ekimen bat oso politxa, nik uste dut ekimen asko egiten diela, baina die tantanak. Orduan, zer gertatzen da tantanaki? Zu tantana bat jausten boda ona, beste bat kilometro batetara azkenean lurra zurgatzen du. Eta nik uste dut, gertatzen ari dela ikastetxe guztiak, Eusko Jaurlaritzak, Innobasque, ekimen ugari daude, baina dira ekimen suelto. Orduan, azkenean, basua inoiz ez da beteko. Eta ez dira gauzak aldatuko, porque dira tantanak, eta tantanak basua bete behar dute. Orduan, eskapen helburua izan zen, egiten ditugun gauza guztiak, bateratzea, eta denok elkarrekin, helburu bakarrakin, ikuskatzea zer egiten dugun eta ikastea, porque adibidez zure ikastetxean Barrutialden, ero Zurian, Barakaldon, egiten baldin bada ekintza politxa zaitxe Gipuzkoa Miguel Altunan edo beste ikastetxe baten ez dugu egingo, ez? Orduan hori izan zen helburua. Eta horretaz gain baita ere konturatzen ginen, gazteengan beste hizkuntza mota bat erabiltzen dabe. Orduan, hasi behar ginela hizkuntza aldatzen, erabiltzen genuen pixkat hitzak eta, orduan hori zen zen abiopuntua. Eta baita ere, nahi eros nahi dare sare sozialak. Eta gaurko gaztea sare soziala murgitzen die. TikTok, mila gauza. Orduan, beraien gerturatzeko, guazen beraiek egitea, beraiek izan protagonista. Eta hori zen ekimena hasi ginean, egin genuen web horri bat, ikaslan Gipuzkoa, ikaslan Bizkaia, ikaslan Álava, lanbide heziketa osoa. Orduan, nire ustez oso ekimen politxa zen batzeratzeko, baina gauza guztien bezala, orain jarraitzu behar da. Ez da, nik uste beste arazoa dela, hasten geha gauzak egiten, helmuga batera heltzen geha, eta gero hor lagatzen dugu. Eta netako hau da, eguneroko landu beharreko zerbait. Eta, hori izan neskap, eta nik uste dut oso ekimen polita dela, esaten dutzu. Lanbide heziketa osoa zeolako, elkarlanerako bidea zelako, eta ikastetuko bata bestearetik. Hori dela eta tangadak eta komentatzen duzuz guazen urrengo pausutxo bat emango dugu legerian inguruen.
Vale? Orduen, plantamentua da, esaten dabe, hezkuntza gizartearen oinarria dela, eta gizarterek hezkuntzaren oinarria izan beharko lukela. Ikusi dugu, berdintasuna araudiari esker, berdintasun planak sortzen direla, zeuk jakingo duzu hau, gu baino asko hobeto, hezkidetza plana bai, dauz jarritxe ikastetxetan, helburua da genero berdintasuna sustatzea eta hezkuntzan generoan oinarritutako estereotipoak bazterkeria hori desagertu erainaitxie. Orduen, uste duzue importantea dela erakundeen aldeik, legeria egotea, lege bat, planak egotea? Nik ikusten dut beharrezkoa, ze egon ezean ez dakit noraino egingo zen. Hau da, beti eginda, nik uste dut beti eginda, beti egon dira irakasleak, honen gainean, bueltak ematen, hausnatzen, eta batez ere lehen hezkuntzan eta DBatzen. Lanbide heziketan nik uste dut apur bat beranduago heldu dela, baina gaur egun egiten dira gauzak ikastetxe guztietan. Baina planak, legeria dago, agintzen duena, eta gero legeriak esaten du planak egin behar direla, ikaste bakoitzak bere plana izan behar duela. Plana da tresna bat, bide bat, nolabait kuaderno bat jakiteko zenolako urratsak eman nahi ditugun helburuetara heltzeko. Plana berez ezin da izan helburua. Ez da, plana daukagu, kajoian sartzen dugu eta ikastetxean daukagu berdintasun plana. Ja konponduko dira arazoak. Horrekin ez da ezer konpontzen. Plana izan da. Eta naiz eta plana aurrera eraman, gauzak aldatzea da oso nekagarria. Lan egin behar duzu irakaslekin, lan egin behar duzu ikaslekin, lan egin behar duzu beste langile guztiekin. Ikasleak etortzen dira kanpotik ja ideia batzuekin, estereotipo batzuekin, irakasleak bai, nahazten gara eta hor, papereak eusten dudana eta paperean helburu batzuk planteatzen ditugu, baina gero martxan zaudenean ikusten duzu ze zaila den, eta ze baliabide gitzirekin, nire ustez, egin behar diren mila gauza. Zatzako horrek deko arrisku bat gainera frustrazioa. Bai. Legea, pentsatu gauzak islatu behar direla legeetan, baina legeak markatzen dugu helburu bat, eta realitatea terke da, Gure esan gauza batzuk epe luzekoak eta beste gauza batzuk epe laburrekoak. Eta ikusten badugu gauzak ez direla aldatzen, hori frustrazio horrek ekartzen dituz batzutan gauza... Bai, nekeak eta, beti ikusten duzu positiboa, nik uste dut ni naiz jarrera horretako. Bai, negatiboa eta badaude gauza asko aldatzeko, baina badago positiboa eta apurnaka egiten ditugu gauzak. Egia da, zuk esaten duzuna, egiten ditugu gauza asko, ikastetxe bakoitzak egiten ditu bere gauzak, eta gero sareak falta zaizkigu, batzea eta, porque plana guk egiten dugu hori ikastetxean. Orain arte ez da egon koordinazio, orain hemen Bizkaian behintzat, hasi gara ikastetxen artean koordinatzen eta partekatzen ideiak, porque batzutan zaude martxoaren 8, ez dakiz zer, ze funtzionatuk, ze egin aldut nik ez dakiz zer bultzatzeko. Eta gian beste ikastetxe batean egin dute eta ondo funtzionatu du eta kopiatu aldugu, batzutan gaude, nik ikusten dudana da, gauza batzuekin bueltak ematen, eta gero zaila da, oso zaila da programazioetan txertatzea. Horretan ikusten dut zailtasuna. Zelan txertatu genero ikuspegia programazio guztietan. Nolabait irakasleon lana izan behar da, baina irakasleok egin ahal izateko formakuntza izan behar dute, baina da bide luzea. Esan dugu aldaketak egon direla, ikusten dugu ikastetxetan aldaketak egon direla. Pentsatzen duzu aldaketa horre datozela plan hauetatik zerikusia deko hausnarketa guztizek egindako hausnarketa guztizek ikastetxetan hortik etorri dela aldaketaren bat edo berez etorri da? Ez. Berez ez da ezer etortzen. Gauzak egin behar dira. Berez ez da ezer etortzen. Nik uste dut berak esan duen bezala, oso planak azken finean, hor dare papelaren gainean, eta papela da. Baina bai plana egiterakoan hausnarketa bat egiten duzu. Eta gainera jentearen parte hartzea. Orduan, poliki konturatu gabe kontziente egiten zea. Eta nik usten dut zurekin ados nago, baina nik adibidez usten dut aldaketa oso potente bat hizkuntza izan dela, hizkuntza inklusiboa. Lehen, euskararekin hori ez da inbeste nabaritzen, baina erdaraz bai. Eta nik usten dut gaur egun ja eskoletan, lamizketako ikastetxetan, hizkuntza inklusiboa
erabiltzen dela. Barneratu Beti ez, dekogu. poliki-poliki, ez da erresa, ni neu ere beti ez dut lortzen, ez da hain erresa, baina bai, ez dut lortzen konturatzen naiz, keizki indet, ez dut esan, orduan, planak importantea dira behintzat hausnarketa bat egiteko. Importantea dira ideak argitzeko eta importantea da zabalkuntza itxeko. Oin, nire ustez, falta zaio azkenengo pausotxoa, eta da inpaktoa neurtzea. Ez du balio inpaktoa ez neurtzea. Atxik egiten baditugu gauza, baina ez bau neurtzen eta gero ipintzen dugu, kli bat, egin dugu, listo, ala, datorren urtean beste 3 ekintza. Ez, 3 ekintza ondo junda, ez da jun, zaitxiko. Eta ni bai ikusten dut importantea dela plan horiek egotea. Bai ikusten dutela pixka atolan beste aberezuen ikastetxetan. Askotan joera daukola egun batzutan. Martxoa 8, emakume zientzialaria, eta ja denok espero dugu egun horretan zerbait egitea. Eta igual urrengo urratza izango litzateke egun guztietan zehoz ez txikia egitea. Gaur ez daki zer, gaur, ez? Eta orduan poliki konturatu gabeko ekintzan. Eta oso importantia dira konturatu gabeko ekintzak. Kangadak. Hori da. Bai, ez da konturatzen, baina gaur, hori da. Ez da konturatu, baina, eta poliki-poliki... Dola kaletan, bustitzen. Hori da. Nik hizkuntzarena batzutan daukat, iruditzen zaite marmotaren egunean gaudela, ez? Porque ikusten, onartu behar da, urratzak eman direla eta jendeak batzuk konstienteak direla eta erabiltzen dutela, baina beste batzutan oztopoak ere, oztopo handiak eta eztabaidak eta horrekin etengabekoak, ez? Eta zergatik, eta niretzako maskulino erabiltzen dut badago dana, daude pertsona guztiak eta, berriro saldu behar duz, baina hau ja gaindituta egon beharko litzateke, ez? Baina, hori da, batzutan, esaten zuen, jende asko, eta jende asko, jendea konturatzen da, eta behitu, dago dana maskulinos, ez? Eta esaten, agian datozu gana eta aldatu beharko genuk, eta aldatu behar da. Baina askorentzat ez da, batzuentzat ez da importantea. Irakasle baina funtsezkoak dire, ez? Suposatzen dut, komentatzen dugun guzti honetan, ardatza irakasleen jarrera eta eguneroko gure, ez? Berbak eta... eta zaiatzea implikatzen irakasle eta ikustea garrantzia, ez? Zaila da ikustaraztea honen garrantzia, ez? Eta zer faltako zan? Esan dugu plana dauzela, esan dugu honen garrantzia zein dan, zer faltako zan? Nire ustez, honi benetazko garrantzia, segun, eta guk elkartzen garenean arduraduna, berdintasuna arduradunak, denbora ematea eta garrantzia ematea. Ez izatea, ez ikustea hau, beste gauza bat bezala. Benetan, sakoneko eraldaketa lortu nahi badugu eta ikastetxeetan, ikastetxe batean sartzea eta ikustea, nabaritzea, giroan, espazioan, jendearen elkarrizketa, zeo zer desberdina dagoela, benetan hor berdintasuna dagoela mamituta, biziri dagoela, hori, inbertitu behar dela horretan. Ezin da izan, pertsona bat 2 ordu, astean, eta nahi dugu plana egin, nahi ditu ekintzak egin, nahi dugu irakasle guztiekin edo planteatu gauzak, behar dira baliabideak honetarako. Horre dire, egin behar diren gauzak, eta egin dugu zen gauzan artean, Josune, zure ustez, zein da gehien aldatu dan estereotipoa edo lorpen handien hain dugune? Igualen esan dezu, ez? Irakasle emakume horren presentzia, ez? Baina ikustea ikastetxetan, irakaslea eredua emakumea dela, ez? Eta gero, datuak hor daude. Eta gero nire ustez baita ere, nik ezautu ditut ikastetxeak, nire ikastetxea, ez? Aldaktzeko tokia bakarrik gizonezkoentzat, arropa, dana zeon pentsauta gizonezkoetan, etortzen zanean emakume bat, nun aldatuko da? Eta orain ja, bata dare, ikusi da, tontoke gisa bada, baina jertziak, espazioak, eta hori ja nik uste dut ikastetxe, lanbizeketako ikastetxe, ikaslan Bizkaia, Gipuzkoa ikaslanen, nik uste dut ja hori oso barneuta daudela, ez? Eta gero ere, postua ere egin dugu, ez? Ikusi ikaslan Gipuzkoan lehenengo presidentean eskan izan nintzen, ikaslan Gipuzkoan Bizkaian ere neska, orduan hori importantea da, ez? Ikustea lanbizeketan irudia emakumearena dela, eta poliki-poliki aldaketa horre badoiaz. Aldaketak egon dire bai arkitektonikoak, ez? Gaur egun tendentzi zen ikastetxe guztizeta da dana biztan egotie. Hori ez, ekarri deu
Erakargarritasun punto bat deko, usartzen zara leku berri batera eta ikusten duzu. Bai, targitasuna batzutan, txuritasun hori, batzutan ikastetxe berrietan, eta, berriak ez, baina, berriztu diren, talandareak, eta, ikusi dut aldaketa nabaria hor, Pentsatzen duzu erakundeen aldetik zeo zer gehigarri bat egin berzala, falta dela zeu zer? Hombre, ez dakit erakundeen lana da, gizartearen lana da, norberaren lana da, baina hundikan estereotipo asko dauzko. Ni neu ikusi hemen nago, baina konturatzen naiz estereotipo asko ditugula. Orduan, bai, oraindik badago. Oraindik eta gero, kasu honetan ziklo industrialetan edo, gero lan praktika, lan mundura gerturatzeko, enpresen joera, hor ere ondino badago. Beti izaten dugu eta oso modan dago talentoak ez dauka generoik. Esaten du talentoa esaten dutenean, digo, talentoa ez dauka generoik, aldatzen goaz. Baina gero realidadea oraindik ez dain. Hobetzen goiaz, asko hobetu gaz, bidonetik goiaz, baina gauza da bintzat aldatu dugu, talentoa ez dauka genero, ikusi gelitzuko gaz igual hitzorrekin. Ez, gauza bera eta hori praktikena, administrazio hori eskatuko nioke praktiken gainean agian arreta gehiago jartzea, ze batzutan zailtasunak egoten dira praktika topatzeko. Harrigarria ematen du, baina oraindik gertatzen dira kasuak, ez? Non, eraman nahi duzun enpresa batera neska bat, eta esaten ez dago komunik, gaur egun, 2024an esaten nahi zara, ezin duzula neska bat hartu zure enpresan, ez dago zelako komuna, ez? Eta agian berdintasun plana daukate, orain 50 langile baino gehiago daukaten enpresek, eduki behar dute berdintasun plana. Baina, zen nolako jarraipena ez badute betetzen, kajoian badaukate berdintasun plana, eta ez badute betetzen zer gertatzen da enpresa horiekin. Eta kasu horietan, gertatzen direnean ondo legoke lanbide heziketako ikastetzen artean egitealako, eta gertatzen dira oraindik kasu hauek zer egin aldugu, nola presionatu ez, baina nola ikustarazi enpresetan emakumeak badaudela industria arloan lan egiteko. Aldrebes be bai, batzutan ere egoten dira zailtasunak gizonak sartzeko oso feminizatuta dauden arloetan. Baina, bai, nolabait administraziotik hori neurtu edo kontrolatu beharko litzatekeela. Aldatuko dugu apurtxo bete registro eta sartzen gara gure azken debaten edo, hemen mamia da apurtxo bete dibertsitateari buruz heltze egingo dugu. Lanbide heziketa alaizen, pentsatzen duzue, como plataforma bat, zela esango dute, gure sozioekonomiko eskasa dekien edo urratuta dauzen edo momentu baten ekonomia aldetik izeten da normalien, edo badauz igual genero rol diferenteak edo kultura mailan. Pentsatzen duzue gure papela gizartean integraziorako zelan ikusten duzuen, etza funtzeskoa da. Pentsatzen dut gure papelik importanten erakasle modure eta erakunde modure dela, hori. Baina, zelan ikusten duzue, zelan aldugu erraztu edo topetan duzue zailtasunak? Ez da erreza. Nik uste dut sarbidea erreza daukela. Nik uste dut hemen ere elkarlana. Berri dugu eltobet hitz batera. Netako da elkarlana. Zaitxik hemen askotan gertatzen da, alde batetik gizarte zerbitzuak, ONG-ak, dana batera egin behar dugu lana. Guri gertatzen zaigu askotan, daukazu ikasle bat, ez ditu papela, baina hezkuntza sistemak onartzen du. Onartzen du hezkuntza sistema, doia bere ikaskuntza prozesoan, doia praktiketara, lortzen dugu dena, bukatzen du eta gaina lan aukera duka. Baina ez ditu papelak ezin du lan egin. Orduan, ez badugu danak diseinatzen eredu propio bat ikasle hori hasieratik bukararaino erantzuna emoten, gero bera frustrazioa lortzen dugu, porque zu bera lanbiziketara etorri dozien, ez, lanbiziketa integratzailea da, lanbiziketan lanerako aukera, ongizate bat, zure familiari laguntzeko era bat, animatu zaitez, juten geha hori esaten. Eta agian da ikasle honena, baina ez ditu papelak. Eta ja bukaeran, enpresara doianean, ezin da gelditzu. Eta lortzen duzu kontrako efektu, esaten du, urrengoan ez da inore etorriko. Eta enpresa ere asarretzen da, esaten dizu, ekarri doztazu lan praktiketara, eta oin ezin da lanean gelditzu. Orduan, ere ustez, integrazioa lortzeko elkarlana erakunde desberdinen artean. Eta plan bateratu bat. Porque bestela, beti sortzen die
adostasunak. Eta horretako bai daukula, ez dut, soldata arrakala ez dakit, baina hor arrakala handi badauko. Gainera publika gara. Bai, nik uste dut arazoa ez dela ikaslea gure gana hurbiltzeko. Arazoa ez ga ikastetxea. Nik uste dut ikastetxeak irekia gazela. Ez dauko hezkuntzako izaera eta hezkuntzako izaera. Lan merkature ertetzerakoan orduntxea arazoak. Bai, eta gero, genero ikuspuntu guti, segun emakumea, segun ze kulturati dator, hor bai, lan badaola. Lan familiarekin, lan berarekin, hor bai sortzen dela beste, baina nik uste dut beak hori ni baino asko sobeto jakingo dula. Nik ikusten dudana, esperientziagatik ikusten dudana bebai ze garrantzitsu da den batzutan oinarrizko lanbide heziketa. Eta oinarrizko lanbide heziketatik lotzea lanbide heziketarekin eta erdi mailako zikloa eta goi mailako ziklo. Ikaskuntza prozesuan zailtasun handiagoak topatu aldituzten ikasleak, askotan usten dute DBH-etik araututa edo ohiko ibilbide horretatik ateratzen dira eta oinarrizko lanbide heziketara joaten dira. Eta oinarrizko lanbide heziketa horiek lotzea erdi mailako zikloekin eta eskaintzak ematea eta aukerak ematea eta esatea, ez duzu jarraitu jende guztia jarraitzen duen bidea, baina ikasten jarraitu alduzu eta topatu alduzu zure aukera, nahi duzun aukera, zure ritmoa. Jarraitu zure ritmoa. Ez duzu egin behar guztiek egiten dutena, ez duzu DBH batxillerra, kostatuko zaizu gehiago, baina eske hori ez da txarra, bakoitzak ibiltzen, egiten du bere bidea. Niretzako oinarrizko lanbide heziketa, errekonozidu behar dut hemen eta mahai gainen ipini, niretzako da aukera paregabea, batzutan frakaso eskolarra dekugu DBH-en eta dauz perfil batzuk. Ataratzea momentu baten hortik. Eta gero gainera, ematen dutzu aukera, barrio sartzeko edo, lau urteko planteamenduzuk esaten duzuna, oinarrizko lanbide heziketatik erdi maila batera pasatzie, eta gero komentatu dugun malgutasun horregaz, dagoena, duzu segidu, beste bide batetik, edo niretza bebai da aukera oso ona, ondoran behar da, Zehor anistasunak atendidu behar da modu berezi baten eta importantea da. Anistasun asko dago atenditzea. Gure inguruan, eta izan daiteke, erritmo desberdina. Izan daitezke, arazoak, etxean, eta zopatzen dutena zure betiko erritmoa. Eta orduan basoaz deskolgatzen, eta atzeratzen, eta nolabait daukagu beldur hori azkenak izatearena, eta ez dakiz zer. Orduan, topatzen badugu beste ingurune bat, non gustora eta gure egoera berdinean dauden beste batzuekin topo egiten dugun, da beste modu bat ikasteko. Anistasun berba, aipatu dugu hemen, anistasun berbak deko karga bat hori atendidu bida. Gero baliabideak, ez? Lanbide heziketan, segun zenolako anistasuna den, ez dakit noraino erantzun aldugun. Nik ikasle itxuak izan ditut, eta esaten duzu, behar zara prest horretarako, baliabideak ezagutu behar dituzu. Fisiko, kulturalak, claro. Hori, ez, kulturalak bebai, ez. Alan dabe, neu ikesi nuenetik, eta urte asko pasatu dire, gaur egun erarte, neu hor bai ikusten dut, gaur egungo belaunaldiak asko bezabalagoak direla. Ez? Nire haurtzaro esan monokromo grisa nola baita esateko gaur egun, eta hor bai pentseten dut gizarte modure, indogule lan ona. Hombre, hor nino badauz gauzak eitxeko, baina neu nire egaz konpareta, ez dakizu zelan ikusten dozuen. Gazteak, zabalagoak, bai. Txikitatik ikusi duten. Nik uste dut hori anistasuna eskolan hobeto txikitatik ikusten da, jadar oso integrauta. Orduan beraia gure garaian desberdina zean. Eskola batzu zeren, ze itxuan desberdintzen zen balio duzu balio, olako estereotipoak orduan oso markauta zeren. Eta nik uste dut aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntzan DBH estereotipo horre bai puskatu dituztela. Eta orduan, oso oitxuta datoz alde horretatik, hori bai. Hor hobetu da, baina oraindik badaukagu, badaukagu. Gizarte bezala eta lanbide heziketa bezala ere. Lana handixa, hori kudeatzen, porque ez da erresa. Porque gainera bakoitza dauka bere beharrak, oso desberdina die,
Baina, bueno, nik uste dut hor behar degula lanbizketan laguntza. Lan handize dago, aniztasun berbanatzen lan handize Eta da. nik uste dut, igual nik uste dut gure aulezi badala, eta nik gero eta gehiago entzuten dut eskolan, irakasleei eta holan, ez? Jo, eske behar dugu norbait guri laguntzeko nola tratatu jakiteko, ez? Igual ez dakigu gure lanbizketako irakasleok, eta ez dezaten ja aniztasuna, etortzen da ikasle asko motxila badauka, ez? Eta motxila horren atzean nola erantzun guk ez dakigu. Eta gure ikastetxetan ez dare, psikologoik ez inor, eta guk gero eta geixo bentzuten dut, jo, esken hori ikusi daukat ikasle bat, gero, klaro, zenbat zelan die, ja, 18 urtetik gora gehixenak, ero asko, ja, 18 urte baino gehiago, ez dauko informaziorik, ez dakigu ze gertatzen zaion, ze gurasoekin ezin geha egon. Orduan, hor kriston utzunea sortzen da. Orduan, gu bai botatzen dugun falta hori aurrera eramateko, norbait irakasleari laguntzeko, ero aholkua emoteko, esateko ikusi daukat hau, ez dakiz zer egin, ero gogor egin, ero ondo trata, ero laguntza, ez? Zerbait, behar dugu aholkularitza. Eta nik uste dut hori, bai, ipini behar dela mai gainean. Bueno, pues badeko guz apurtxu bete ipini dugu zer behar dugun, ez dakite baliogarria izango da, guk euki dugun elkarrizketa hemen, baina eskerrik asko hemen egotea gaitxik, eta hurrengo baten barriro gongo gara. Beste gai bate mai gainean ipinitxe. Oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gero arte.